Landa eremuaren egungo egoera eta etorkizuna ulertzeko, beharrezkoa da gaur egun sektoreak bizi duen errealitateari argazki bat ateratzea. Euskal landa eremuak erronka garrantzitsuak ditu aurrean, errentagarritasuna, merkatuen bilakaera, belaunaldi erreleboa edo lan eta bizi baldintzak, besteak beste. Bereziki, gazteen egoera eta erreleboa bermatzeko beharra sarri aipatzen da, eta sektorearen etorkizuna bermatzeko giltzarri bezala ikusten da. Bestalde, guzti horri, sektoreak bizi duen eraldaketa ere gehitu behar zaio. Berrikuntzak, teknologiak eta kudeaketa modu berriek gero eta presentzia handiagoa dute landa eremuan. Honek aukera berriak irekitzen ditu, baina galdera eta erronka berriak ere sortzen dituela esan genezake. Nola egokituko da sektorea aldaketa horietara eta nolakoa izango da etorkizuneko landa eremua? Galdera mamitsu horiei buruz gogoetatzeko bi islei prestu ditugu gurekin bai Euskarari elkarrengandik ikasiz sosa saldi honetan. Garikoetza Aiesta Landaola Federazioko kidea da eta Deba Garaiko landa garapeneko elkarteko teknikari kudeatzailea eta baserritarra eta ganaduzalea. Ongi etorri. Garikoetz. Eta Josu Etxaniz, baserritar ere bai, eta Gune Baserritar elkarteko koordinatzailea eta ingeniaria agronomoa ere. Solasaldia abiatzeko argazkia egingo dugu. Garikoitz, nola deskribituko zenuke gaur egungo Euskal landa eremuaren egoera? Ze elementu azpimarratuko zenituzke? Orokortasun batean hitz egin da, esan beharra daukagu, egiari zor, errealitate gordina eta beltza dela aurrean daukaguna. Datu estadistikoak kontutan hartzen baditugu, eta hau Euskal landa eremu osoarentzat aplikagarri izan liteke, 7 lurraldetan antzeko eboluzioa eman delako. Azkeneko 3-4 hamarkadetan, baserri edo ustiategi kopuruaren zenbakiaren murrizketa itzela eman da. Eta hori, hein handi batean etorri da, errelebo faltarik gabe, baserritarrak erretiratzen joan dien neurrian, gazte zoritxarrez gutxi inkorporatu delako sektorera azken aldian, baita ere, hamarkada guzti hauetan artifizializazioari esker landa eremurako aproposak ziren lur asko jadanik ez ditugu, eta horrek ere ekarri du landa eremu ihardueran beherakada nabarmen bat, eta mundu global batean bizi geran honetan Euskal landa eremuak, eta hortan adibidez mendialdeko landa eremua izango litzateke, gehien bat kaltetuena, errentagarritasun ekonomikora begira, orain arteko formulak erabiltzen segi ezkero, volumen edo tamaina baxuan, errentagarritasun ekonomikoa zaila da. Ez da ezinezkoa, baina zaila da. Argazki iluna, beraz. Hala da. Zein lirateke orduan erronka nagusiak argitzeko? Erronka nagusiak nabarmen bi zutabetan marka litezke. Alde batetik, erreleboa behar da, iharduera behar da, gazteak, eta ezain gazteak ere, baina batez ere gazteek etorkizuna bermatzeko ahalbidetasuna dutelako instalatzen ez badira lehen sektorean, ezer gutxi egiten dugu gizarte bezala aurrera, eta horrekin batera lan jardunean aritzeko duintasuna bermatu beharra dauka sektoreak, eta sektorea diodanean gizarteak oro har. Gizarteak duelako zer esan handia sektorearen etorkizunera begira. Gizarteari egiten diozu deia. Dudarik gabe, azkenean baserritarrok produktuak izan landa eremukoak, zein animali eratorritakoak ekoizteko gaitasuna daukagu, baina ekoizten ditugun produktu horiek gero, denok, gizarteak osotasunean, kontsumitzaile garen aldetik jaten dugu, ez? Eta nik hor askotan ekartzen dut ahora oso adierazkorra da iruditzen zaidalako, bere garaian behin baino gehiagotan mai desberdinetan Euskal Herriko Laborantza Ganbarako Michel Berroko Irigoinek esaten zuena, nekazal politika eraginkorrena ez du Bruselak markatzen. Dudarik gabe, Bruselak markatzen duen horrek asko baldintzatzen du, hori garbi dago. Baina norberak bere etxean
ahora eramaten duen horren araberako nekazaritza politika eraginkorrena izan genezake. Zentzu batean zein bestean. Zer eramaten dugun ahora, asko baldintza dezake dudarik gabe, eta nola ez lagundu inguru baten Euskal landa eremuari begira. Josu, zuk erronken artean zein ikusten duzu nagusia? Nik bat inbarrauket garikoitzek esan dagokin, ni uste erreleboa dala, ointxe dauken erronkaik garrantzitsunetako bat, espaldin garrantzitsuna, ze azkenen sektore nahiko zarkitu da, bataz besteko adina 50 urtetik gora dau, ze hon, oain dal urte batzu, imaginatzet horrek gora besteik ez dolain, eta espaldin badeu modun bat bilatzen, hor gazte jendea sartzeko eta jarduera hoi, lehenengo sektorea bizirik mantentzeko hemen, hemendik urte batzuta ez teu, elikagaik sortuko hemen, gure paisai aldau ingo da, hemen baserrik azkenen ikusiko iteo eroitzen, eta bueno, oandikan sektori lotuta garen batzu, hoi ez gertatzeko alde unai jenegea, eta kasu honetan, gune baserritar elkarten, berraktibazio prozesu baten gabiltza, baserritarren artean elkartu, eta nola bizi baldintza duinak lortzeko alegin bat nahi deo, ez? Guri tokatez egun lurralde hortan, baina azkenen hori zabaldu inbarko da, eta danon arten lan hori xe inbarko deo, ez? Helburu jakin batekin. Garikoitz zein dira oztopo, belaunaldi, errelebo horretarako oztopo nagusiak? Horretarako konturatu behar gera, alde batetik nun bizigeran. Hau da, bizigera oso eremu industrializatu eta zerbitzu orotarikoa dugun eremu batean, eta konparaziora joaten bagara, gaurko errealitatean industria batek edo zerbitzuek langile bati eskaini diezazkiokeen lan baldintzak, terminologia berdinean landa eremura eramaten baditugu, hau da, 8 orduko lan jardun teoriko bat hartuta, ez dira bateragarri eta hor argi eta garbi irabazten du landa eremutik kanpoko iharduerak. Horretaz aparte ere esan beharra dago, beste baldintza edo pega handi bat dala lurraren disponibilitatearen gaia. Hau da, zuk etxean, familian... Barkatu garikoitz, gazteentzako. Bai, batez ere gazteentzako, eta azken finean lehen sektorean jardunean ibili nahi duen horrentzat ere bai. Eta berriz diot, gazte izan edo ez. Ze gaztearen figura ere administrazioarentzat, beti ere diru laguntza ikuspuntutik, gaztea 51 urtetik beherakoa da. Baina Josu ondo esan duen bezala, lehen sektorean jardunean ditugun gaztea asko eta asko 50 urtetik gorakoa dira. Orduan, lurraren disponibilitatea arazo handi bada. Ze zuk izan dezakezu zortea, zure baserria etxaldea, ustialekua oinordekotzaz hartzea. Adibidez, hori, kasuistika hori ematen da, eta kasuistika horren onuradun dena privilegiatu bat dela esan liteke. Lurrik izan gabe, edo eremu hiritar batetik landa eremura doan horrentzat, lanerako baserri bat aurkitzea eta lurrak libre izatea oso da zaila. Eta hori sartzen gera, beste dinamika batean, beste kasuistika batean, non beharra ezpadauka lur horren jabe denak, lur horiek saltzeko aukera balego behintzat oso zaila izaten da, eta usteko ere, izan errentan edo garbitze aldera edo dana delakoa ere, kosta egiten da. Orduan, hori izugarrizko traba da. Eta hasieran esandakoaren arira, kontutan izan behar dugu ere, baditugu lurrak, lur oso emankorrak, bizigeran lekuan dugun klima tarteko, emankortasun hori praktika egokiak eginez bermatzeko aukera badago, eta horren ondorioz ekoizpen duin bat izateko gaitasuna ere bai, baina artifizializazioari esker, edo horren ordainetan, oso aproposak ziren lur asko galdu ditugu.
generalean, erreka inguruetako lurreremuak, industriagunetarako, zentro komertzialetarako, herrien gune hiritarrak handitzeko erabili izan direnak. Orduan, lurraren gaia oso kontuan izatekoa da. Eta horretaz aparte ere, baita ere, dudarik gabe, ekoizpen volumenak kontuan izan da, azkenen oro har, hemengo baserriak ez dira tamainaz oso handiak, hemendik kanpokoekin konparatzen baditugu. Eta errentagarritasun ekonomikora begira, orain arteko formulekin, orain arteko formulak gehien bat ari naiz, formula unipertsonalarrenak, non titularra, ustialekuko edo baserriko titularra pertsona bati izan ohi den, hori izan da azken urtetan normalena, lan baldintza duina batzuk bilatzeko, ezgaitasunak edo arazoak nabariak izaten dira. Bai. Behar bada, teknologiak izan daitezke Josu lagungarri baldintza hobetzeko, orduak gutxitzeko, ez dakit nolakoa dan teknologiak izaten ari diren inpaktua landa eremuan? Bueno, teknologian gaia, kontutan euki barra dukeu, etengabe sartzen handiela lehenengo sektoren. Hau da, garai baten lurra eskuz lantzen zan bezala, goldeak harri zuen, animaligin moitzen zan lurre, oain gero tratorek etorri ziren, azkenen makinaria da teknologia aldetik aurrerakuntza hundik egon die, historian zehar, baino bai esan daikeo azkeneko ausartu gonez esaten batez igual azkeneko 15 urtetan edo, baia nolabaiteko bultzada hundigo bat ondala, bai robotan gaia, asko sartzen nahi dan zerbait da, hasiera baten ikulutan hasi zien, behiek jezteko robotak, edo razioa hurbiltzeko robotak, garbiketako, badare olako makinak eremu oso konkretu baten lanen egon dienak urtetan zehar, baina oain, azkeneko esango nuke igual 4-5 urtetan inteligentzia artifizialak beak indarra asko hartu do, eta jaik ikusten hektarea askoko soro baten makina autonomo bat belartxarrak mekanikoki kentzen eta olako gauzak. Nola egiten du hori? Da makina robot bat, eguzki plaka batzu dauzke, argindarra eta hartzeko, bere baterik eta dauzke, eta funtziono daike praktikate 24 orduk. Badak izin dian txarrak eta izin dian onak? Hori da, identifikatzea ditu, hor da, inteligentzia artifizialan eragina, ez? Eta lehen hau kimikoki edo baita mekanikoki, baina igual hain efizientek etzian metodokin, guain robotan gaia, bada agrikultura de precisión esaten zaiona, ez? Bai egie da, olako tresnak eta sortzen nahi dien bezala, hauen kostue o mantenue bateze nahiko altue daula. Eta beste arlo bat, nire ustez azken aldin hobekuntza hundik indiena eta teknologiak argita garbi eragin izan dona da, bai segurtasuna eta lan arriskun prebentzion. Adibidez lan asko inda eskuko makinarian vibrazio murrizteko, gero urtetan zehar gorputzen dauzken eraginek eta murrizteko, traktoretan ebai, amortiguazio sistemak eta sartzen jundie, eta egie da, nire irute zaitela gai bat oso garrantzitsu eta azkenen gure sektoren askotan ordutegik ez dare, gura itxona esatezen bezala, egun argitzen donetik gilundu arte, ardi zaitzen, batzan, tokatzeana. Eta egie da olako jardunaldiekin, lan arriskun prebentzioke garrantzia handie hartzen dola, eta kasu honetan teknologik lagungarri izan daizke momentu honetan. Bai, ikusten dezu hori zuk ere, Garikoitz? Dudarik gabe. Prebentzioa garrantzitsua da. Prebentzioa garrantzitsua da eta ezinbestekoa pertsonen bizitzarekin jokatzen ari garelako. Azkenean, gatoz eskulanetik mekanizazioara, teknologiari esker.
eta Josuk esan bezala, azken urteetan teknologia horri gehitzen ari zaio adimen artifiziala. Noraino iritsiko gera? Denborak esango du. Eta lanbaldintzen inguruan, dudari gabe, eta gauden lekuan egondak, Gipuzkoako lurraldean aldapak baditugu, eta aldapetan ere, adibidez, belar lanak egiteko garaian, orain urte batzuetako traktoreak gaur egungoekin konparatzen baditugu, ez dauka zer ikusirik. Ez kabinaren gainean eserita doan pertsonaren lanbaldintza kontutan izan da, eta batez ere, kalterik balego, makinaria hori nola preparatuta dagoen gaur egun, kalte horri aurre egiteko. Kostuari buruz aipatu ezu, berrikuntza guzti hauek kostu handia dukate, laguntzarik badago? Bueno, a ber... Inbertsioak merezi du? Gure sektoren egie da diru laguntzak garrantzi handia daukatela orokorren. Ez bakarrik inbertsiotako, baizik eta egunerokotasuneko bizimodu aurreatatzeko, garikoitzek hasieran aipatu duen bezala, bideragarritasuna nahiko justukoa dauke orokorren lehenengo sektorek, ez? Beti dare jarduera batzuk, beste batzuk baino bideragarrigok dienak, baina orokorren hori da joera. Eta menpekotasun handi daukeu diru laguntzekiko. Teknologian arlon, bai egie da, traktoren kasun, azkeneko 8 urtetan preziok desente igo die, teknologiak ere eragin auki du hortan, argi dau, baino lehenan komentadeten robotoiako bat hartzeko, edo ez dakit joan bide baztarrak desbrozatzen ikusten dien robot moderno horiek eta segurtasun aldetik, kristoneko bentaja daukie, eta egia da, horien kostue, segunda potentzik eta baina 1.000 eurotik gora juten diela kasu askotan, eta hori, lehen komentau deun, baserri ez, unipertsonal loitako batentzako, inbertsio oso potolok die. Eta gero horrei, errentabilidea eta barrazaio nun baitetik. Hau da, lan hain barra dau eta maila garrantzitsu baten horrei buelta mateko. Azkenean garapen teknologiko hauek ere aukerak sortze dituzte, baina gero beste behar batzuk ere, finantzazioa izan daiteke bat, baina beste behar eta beste lotura batzuk ikuste dizkiezu? Batez ere mantenimendu aldetik eta erabilera esango genduke. Egia da, inbertsio potolok diela, baino azkenen mekanismo edo gauza oso komplejuk dien einen, eskatzen do mantenimendu aldetik jende espezializatua eta lan handi eskatzen duen gai bat da. Orduan, kasu honetan guri nola afektatzen gaitu, hasierako inbertsio hortaz aparte, aurrein bartzaio egunerokotasunen erabileratik eratortzen dien beste gai hoiei. Eta hemen, adibide bezala, ez dago John Deereren kasue, ez tratore berde famatu hoiek, ez dana bezautzik jaunak. Estatu batutan, izan da behaien ikonoa, behaien marka amerikanoi, eta hango rantxero edo askok erabili izan duen marka bat. Azkeneko urtetan, dana daukate oso zentralizauta markara. Hau da, tratorea erostez aparte, edozein mantenimendu inbardanen, edozein konponketa inbardanen edo, taller ofizial batea jun bardezu, eta ordena hori entxufatzati bakarrik ez dakit $1.000 pagabarra dauzkien. Orduan, joera horiek honea ere etortzen nahi dio, etorriko die. Eta egia da, dependentzi bat sortzen dizula, eta askotan, kotxeekin askotan esatu duten bezala, zuk ez dezu kotxea pagatzen erosteakon, baizik eta gero konponketak eta inbarra dauzkezunen pagatzen dezu benetan, ez? Eta nik uste hori dela, teknologiak bere onurak dauzken bezala, bere behar batzuk ere sortzen ditula, ez? Loturez gain, Josu, aukerak ere ikusten dizkiotzu, hori erala da. Teknologia berri garatzek eta hortan garrantzia handi hartzen dute
Neiker edo Leartiker edo Intia bezalako erakundek, ez, Intia da lehenengo sektore lotuta, Naparroko erakundea da, baino gauza berrik probatzen darela etengabe, eta orduan teknologia berri sortzen die, eta okurritzen zait artilen kasua, ez, azkeneko, lehenago, artilea jantzikintzarako eta erabiltzen zen, bazoken erabilera bat, orduan ordaindu itezan horregatik, azken umean nintzalak horretzen naiz oparit juiten gendula, eta azkeneko urtetan pagau beharra izan da, agrikoitzei golni baino beto jakingo da, baina pagau beharra izan da artilean nola baite tratau o barra izateko. Eta egia da, sortzen nahi diela, ekonomia zirkularran ingurun, diru laguntzak eta finantziazioa sartu da momentun, sortzen nahi di esperientzi desberdinak, adibidez eraikuntzan erabiltzeko, oain 3D impresora horietan filamentu bezala erabiltzeko plastikoakin nastuta, emate honez zuntzoiek edo gogortasun gehiago ematen diote. Orduan badare esperientzik, oain arte hondakin bat bezala tratau deun, oain arte ez baina azkeneko urtetan hondakin bezala tratau deun zerbait, bigarren erabilera bat emateko, ez? Halare, berrikuntzen guztien inguruan, formakuntza bat ere behar da. Baserritarrak prestatu behar dute ere, aldaketa hauetarako ala. Bai, hori azkenen, lehena ordenagailuek etzen bezala, nolabait ikasin barra izan dugu, ez? Behartuta honga, administrazioekin, tramite guztik telematikokin barra dare, orduan, baserritarra hortan formatzen jun beharra izan da. Eta gaur egun, oandik eta gehiago, esan deun aldaketa honegatik gan, oain ikustezu tratore bat ikustezu eta kotxek bezala pantailaz josita dago. Eta baserritarrak lehenau, bi palanka zeuzken eta horrekin tira, ez, baina gaur egun, da jakin barra dauzke, makina berri bat ekartzen du momentu, makina hori erabiltzen ikasi, behar da. Eta ikasi barrezu makina horren mantenimenduk iten, eta lanketa bat dauke atzetik, ez dala ekarri martxan jarri eta listo baizik, eta hor oso garrantzitsua da ondo erabiltzen ikastea. Eta batez ere lehena komentatzen bezala, modu seguru baten eta arrisku aldiela gutxituz, ez? Azkenen, inbertsio handik die eta baserritarra beha saiatzen da, makina horrei alik eta potentzial gehien atatzen. Zuri ere garrantzitsu erutzen zu formazioa izatea baserritarrek? Dudari gabe, formazio ezinbestekoa da. Azkenean, elikagaiak ekoizten ditugu baserritarrak, baina oinarrizko formazio bat izan ezean, ezer gutxi emango genioke ekoitzitako horri balio gehigarri gisa. Orduan, formazioa behar da, eta gaur egungo kasuistikan areta gehiago, non beste gauzen artean burokraziak ere, ez dut esango ez duela laguntzen, baina horrek ere bere traba jartzen ditu, baina ekoizten ari geran hori nola ekoizten dugun eta ekoizten dugun produktu horren atzean zer dagoenaren jakitun izateko, dudari gabe formazioa behar da. Formazioa behar du ekoizleak, formazioa behar du baserritarrak, eta azken urteetan ere asko galdu dugunaz, kultura agrarioa, eta hor erderazko terminologia ekarriko da, eta agrikultura horti dator, kultura baita, gizarteari oroar helarazten galdu egin dugu. Eta gizarte ere jantzi egin behar dugu, ahora egin beharko genuke, ahora eramaten duen elikagai horrean atzean zer dagoen jakileko. Eta ez soilik, dendara joan edo linealetara joan, eta edozein produktu aukeratzeko garaian, adibidez, prezioa izatea soilik faktore mugatzaile. Pixka bukatze aldera edo, baina oraindik falta zaigu, etorkizunari begira eta berrikuntzei begira eta argazki bat irudikatukan nahiko nuke, mendikan 15, 20 urtera nola ikusten dezuen Euskal landa eremua. Nondik doaz kontuak? Ez dezu galdera makala botatzen, ze bihar nune hongo geharen ez dakigu, baina baina ariketatxo bada. Ados. Nola ikusten dudan baino gehiago esango nuke, nola ikusi nahiko nuke. Eta horri begira dudari gabe, eta hori autu politiko bat da,
garbi izan behar dugu, elikatzen gaituen lurralde batean bizi nahi dugun, edo ez. Ze horren araberako landa eremu izango dugu. Eta hori esan da, eta galdera hori ez da politikarientzat soilik, baizik eta herritargoarentzat oro har. Horrekin batera nik ikusten dudan etorkizun duin hori, edo duin horren zutabeak etorriko lirateke, produkto ekoizten ditugun elikagai albezain garbien eta osasuntsuak ekoizten, formulak aldatuaz, eta formulak aldatzeari buruzari naiz kolektibotasuneruntz joan beharko genuke. Garai batean baserriak, eta ezin dira konparatu, orain dela 50 urteko baserriak gaur egungoekin, baina garai batean auzolanean egiten zen lan, izan etxera begira, zein etxetik kanpo ere, eta horren adierazle bat adibidez da makinaria zerbitzuen adibidea, non azkenean ez duen partikular batek soilik bere etxerako lan egiten, baizik eta lantalde bat dagoen, eta hainbeste diru inbertitzea eskatzen duten makinariak aprobetxatzeko komunean lantaldean planteatzen den, eta errentagarritasunaren zati bat hortik bermaliteke, dana ez, baina zati bat bai. Baserriak beraiek, izan nekazaritzarako, izan ganaderitzarako, nik kolektiboan ikusten ditut. Hor ere, berma liteke beste eine handi batean, zoritxarrez, proiektu unipertsonalek bermatu ezin dezaketena, lan orduen kudeaketa, denbora librearen, edo aixirako dedikatu nahi den denbora horren diseinua, askotan hitz egiten dana, baina orain arte baserrigintzan oso zailtzena, edo ezinezkoa esango nuke, kontziliazioa, hori ere kontutan izan beharra dago, nola ez beste gai bat zaintzarena, eta azken finean, etorkizuneko landa eremu bizi bat nahi baldin badegu, berandu gabiltz, ez dut esango ez dela ezinezkoa, baino paradigma erabat aldatu beharko genukela uste dugu. Ez duzula makala aurretik, hori lortzeko. Galderare alako bota dezuta? Bai. Baina argazkia gustatu zait. Komunal, elkarlan, elkarlanerana. Eta horrena, beste eremu batzuetan, horren adibide asko ditugu. Kooperatibez jositako lurralde batean bizi gara. Zuri zeitzen zu? Ze argazki ikusten dezu? Zu guandikan aukera gehiago dituzu horregoteko? Bueno, ez dakik garikoitzek esandako guztik inez ere esateko faltadan, ze oso ondo aurkeztu doi, eda. Nik hitz bat dauket burun, dala nik ikuste landa ere mue hemendik 15 urtea artene burrukan ibilikoala. Ez da nahiko nuken zehoze bainole ikustet. Gauza bat baldin baukeu euskaldunok eta akaso batez igual landa eremukok buru horkerie. Eta gurei eutxi nahi hoi. Eta esperantza puntu bat daukez, eta nik ustetala hemendik 15 urtea sektorek bizik mantendukola eta burrukan jarraituko deula gure defendatzeko, ez? Eta kasu honetan, bai iruditzen zaite ondo aipatu bezala, ikuspegi kolektiboi eta elkarteen garrantzi, elkarteo, kooperatiba, hoien garrantzi. Ze, lehena komentatu etela, oain nire kasun gertutik ezautzetena gune elkartea da, larota bigarren urten uste sortu zala, nire aite eta, horko generazio hoi zerenak, eta oain, 30 urte beran dugu, beste baserritar talde batek, beste belaunaldi batek azkenen hoi berraktibatzeko lan bat indo. Eta nire iruditzen zaite, hemendik 15 urtea, espero arten bizik mantentzea eta jarraitzea baserritarran interes horiek defendatzen modu kolektibo baten. Eta berdin, makinari zerbitzukin, eta azkenen komentatu duen teknologik eta inbertsiok eta mantenimendu eta bauzkela atzetik beste gauza asko, eta hor dauzkeon makinari zerbitzu, da azkeneko urtetan nahiko larri bili diela, eta realidadean ikustet Gipuzko mailan bentsat
guztian nahiko antzekoa dela, baina esperantza duke da, hemendik 15 urtea jarraituko deula handikan hoi bizik mantentzen eta azkenen gure gizartea elikatzen, ze hori da oinarrin gure lanketa, ez, gure lana. Hemendik 15 urtea lan gutxi egiten, ez? Robotei esker edo? Bueno, lan gutxiago ez dakit, baina lana beste era batera bai. Hobeto. Bai, hori da. Azkenean, garbi dagoena da, zorionez, badaugula gizartearen zati bat, nahi duena landa eremuan lan egin. Eta prest dagoena, esfortzu gehigarri bat eskatzen duelako, baina prest dagoena, beti ere, duintasun baten barruan, lan egiteko. Eta bero sapa baten azpian, izan baratzean lanean, eguzki betean, edo izan belar lanak egiten, jendea prest dago. Adibidez, zerbitzuetan edo industrian, temperatura batera iristen denean lan gune hori, iardura jetxe egiten. Iardura moztu egiten da. Legez. Bai. Landa eremuan eman liteke hori, baina praktikan ez da hori egiten. Eta jendea prest dago. Horrekin ez dut esan nahi, 45 gradutan melokotoia biltzen aitza komenidanik. Prebentzia. Bai. Baina, bueno, esan nahi duana da, jende bat badago prest. Eta horiei nik uste bide ematen behintzat saiatu beharko ginateke. Diru laguntzak ondo daude, eta beharrezkoa dira, halako inbertsioei aurre egiteko diru ekarpen gehigarri bat delako, baino lehen sektorea eta landa eremua iharduera sektore bat den enean, ezin da, gaur egun zoritxarrez gehiago edo gutxiago ala delako, diru laguntzetan oinarritutako sektore bat izan. Diru laguntzak ekarpen gehigarri izan behar du, ados. Baina produktuari esker bizi behar du baserritarrak. Eta baserritarra dio danean, Euskal Herria handia espada ere, kosta ere badaukagu, eta ezin antz, arrantzaleak. Lehen sektorea zaigea, eta hori da. Bai. Usted gauza oso interesgarriak egin dituzuela, gizarteari egindako deia egiten zait bereziki interesgarri, ze euskal gizarteak ere irudikatu beharko du hurrengo hemendik 15-20 urtera nolako euskal landa eremua nahi duen. Mila esker Josu, mila esker Garikoitz, elkarrengandik ikasiz solasaldi honetara etortzagatik.